oin bai usten dut entzuten dala. Bueno, lehenego eta behin, barkatu atzerapena, baina, behitxu, esku potolo honekaz, ez dakit nik zer ikutu duten hemen, eta zuzenekoa jeuzien jaz. Badakiz gaur, eskerrik asko egotiarren hor, Montor eskolakoak eta Urretxindorra eskolako, bueno, ikasle guztiz ikuste doz zauziela hor, hemen, zuzenekoa ikusten. Baina, egiz esan, nik lehenengo azalpentsu bat emongo dotzuetona nire arpeizia ikusteko, baina gero sartuko gara bete-betien Arrano arrantzalieri buruzko gauzak ikusten eta entzuten. Ze badakizue, honetan egunetan, hilabete da dugu, hilebi esango duzke, Arranoak etorri zienetik, Urdaibaide, Roi, lehenengo eta gero landa, eta gauza pilo bat pasadirez hilabete honetan. Eta euren artien gauza bat arrantzak jarri da bezala. Hoi momentuen dauz, inkubetan. Eta hori dana ikusiko dugu gaur, hemen, prestatu dugota zein gauzatxo batzukaz, eta espero dut Urretxindorrakoak bebai egotie, bai, Urretxindorrakoak bebai konfirmeta hor zauzie, eta ni jarraitzen dut zuen galderak eta zuen aportazioak eta jarraitzen dutez YouTubeko txatetik. Orduen, nigaz, zeuzer gure bazue komenteu, nik noiz itenien begitxu ingot horrantza, eta jarriko naz kontaktuan zeuekaz. Lehenengo gauzien, sartuko naz, betxu, erakutzeko tuen lehenengo zelako maiz erekotan zenadeko gauzaz beteta, baina batez be, zenbat botoi eta zenbat gauzaz, honek zuzeneko kamarak eta ikusteko, eta betxu, erakutzeko tuen. Betxu, hau da, nire zeta. Zabendeko kamara bat, pantalla bat, zuen txatagaz, hor dauz, zuek idazten duzu zan gauza, eta arrantzarien zuzeneko kamara. Gero, beste bat hemen, agertzen dela, neu agertzen da zena, baina hor ikusten da horretako lapeskade bat, zurintxora. Hemen dikotaz gauzak zueri erakutzeko zatzen. Eta gero, hemen mandoak beste pantalla baten zueri gauzak erakusteko. Eta mugitzeko nik kamarie dugu gure duten lekure. Fijeu, hiru pantalla, hemen, teklaue, hiru pantalla, eta hor, nik, lehen, botoi bat ikutu dut eta dana zapustu dut. Baina, bueno, eskerrareko gule hemen, laguntzaile batzuk oso onak, bat, arrate, laguntzuztena gaur goizien, hau dana, konpontzen ere, nik endoten den dredue, eta ja, zuzenien hasiko gara ikusten, Arrano arrantzarien, proiektu ez zelan doien, eta zuek zelan landu aldo zuen bebai, eskolatik bertatik. Orduen, lehenengo tabe, azteko, guazen musika purtsu bat ipintzen, eta Arrano arrantzarien kamarara pasako dugu. Ordoi, primera imagen sería con estas espátulas, este grupo de espátulas, hay dos gaviotas reidoras, focha, hay unos vinícolas que creo que son archiles claros, esa garza, todas mirando hacia el vientre con este que nos entrado. Eta horregaz musikiaz hasi eta ontxe sartzen gara. Ni amentxe erkinatxu baten jarriko naz, eta amentxe dekogu. Gure kamarie, gero kendu egingo naz, baina kaskoak bekotu zipinitxe entzuteko nik ipintzen dutena bebai. Gero, kenduko naz hemen dibitxartetik, holan, ja, bizta guztiz ikusten dugu, baina nik oin hartukotez mandoak Arrano arrantzalein kamerakoak, eta erakutzeko txuet, zer da ontxe momentuen pasaten dabilena, zuzenien. Hau zeu bai, zeuen etzietatik badakizue, ikusi aldo zuela, gaurko emizioa dut retransmisioa, Espainia, hau bai. Eta nik mobidut kamarie eta guazen ikustera, ia nordan abizan dauena. A ber, ia Roi, ia Landa, ia nordan. Eta gero, hasiko gara, esaten ze pasenan, honetan, egunetan, oinarteko itxu. Urbilduko gara gehiago, A ber, urbilduko gara, txatxan.
behitxu, zelako abiziedeko eraikitxe, hau abizie, lehenengo eta behin esango zuet, badakizue proiektu bat hasi ginen, oindala urte pilo bat, arrano arrantzariekin, zuek badakizu bezelan hasi ginen horretan proiektuen, 2013, urte pilo bat da, hasi ginela arrano arrantzariek ekarri Eskoziatik arrano txitak, eta hemen hasten gendu zen artian, hor euki gendu zen kaixo handi batzutan Paduran bertan, eta gero askatu itxe gendu zen, eta gero baki dizu ezelan, egun batzuk gelitze ziren hemendik, eta gero Afrikarantza joaten ziren. Horretako batzuk, bueltan etor direz barrido Euskal Herrire, eta nora, eta artiara, batez be, abizi egiten ez, ugaltzera. Roi, etor zen, oindala urte pilo bat lehenengo biderrez, oindala 7 urte. Roik 8 urte eingo txuz ontxe ekainien. 8 urte. Eta landak, dala, emie eingo txuz 3 urte. Eta ze landakigu zein dan roi eta zein dan landa. Bueno, gauza bat erreza izeten da. Izeten da erastune ikustie. Roik deko erastun hori bet, eskerreko hankan, eta N3 jartzen dugu, eta landak deko eskumako hankan erastun laranja bat, eta jartzen dugu T06. Landa, ez da Urdaibain asimiko arrano arrantzale bat, landa da, Roi bai, Roi 2013en jaiz jozan arrano arrantzale bat da, eta gero bueltan etorri indiana urtero. Landa da frantzizen jaiz joniko arrano arrantzale bat. Frantzizen, hor zen, landak direz, horrelako eskualde bat dauela Frantzin, Kantauri itxasonantza, Bizkaiko golkorantza dauena, eta hor dauen leku baten, Roi moduen, ekarri zan loiratik, hasiei benan, askatu ben, eta askatu ben 2018 zen. Eta 2018-txik, 2020 zen, nigez, etorzan lehenengo biderrez, Roiren lagunein zan, erakutzeko zuen, baina oso lagune, zen bikoti sortu eben, baina orduen gaztetxuek ziren, landa oso gaztetxu esan arrautzak eta ipintzeko. Orduen, egon ziren hemen, tranquil, euren abizie atontzen, abizie eitzen handi jaua, loturak sendotzen, eta gero martxa eben. Afrikarantza, joan den urtean, eta urten barrirobe bueltatu direz bizek, bertora, Urdaibaira abizie eitzen, eta sorpresa bategaz, aurten ugaltzen da bizela. Etorri zan lehenengo Roi, martxoan 24. Eta martxoan 31, etorri zan landa. Eta sorpresa itzela euki gendun, ze bikote bizek juntaziren hemen Urdaibain, erakutziko zuet bideo bat, zen juntazien komentetan, eta hasi ziren abizie barriro bebai atontzen, ze, klaro, negu osoan egon da abizie utzik, abizia horren barruen, ibili ziren, belie, gauzak ekarten, intxorrak ekarten, gero ikusiko dugu, ze ikusten da, abizia gozan dana bedarrez beteta, bedar berde berdiaz, eta Roi hasi zan, dana atontzen, bedar berdie kentzen, ondo leku eitzen, eta horri da ikusten duzuen abizie. Betxu, ni bitxartetik kenduko naz, eta holan ikusiko dugu pantaila osoan, Roi eta landa. Itxarone, zuek, gure badozue, badakizue, aldozue, nahi dozuenien, bota galderan bat, eta joango naz erantzuten. Kenduko naz erditxik, amendik, kolan, eta oazen urreratzera ikustera zega zein dauen abizie. Danok ikusteko, lehenengo eta behin. Ikusten dozu ez, hon, behitxu, Roik ekarritzo, holako, asal handi bet, hau da, eukalipto baten asala, hori be, gogortzeko abizie, gero ikusten bozu, behitxu, hor dabil landa, hau uste landa dala, apurtzen eukaliptoa, hori asala, behitxu, beran mokoa apurtzen, zati txikitzu egiten, ze ekarritzo, bueno, hazelako katxarra ekarritzon abizarako, nik hori uste dut molestatan nahi gotzola. Gero, espaiako guztetan bota ingo dugu. Hori, ontxe, momentuen, zuzenien, dabizena lanien hor, ikusten duzue, mokoagaz, zelan, suabe, apurtzen dituen gauzak. Eta izango zu, eta ze kristo eitzen dugu hemen, landan atzien, hemen, estantapetan, honek gauziek, bakizu zer dan ez da, lehen esan zuen, intxor bat, ez da arrautza bat,
Egun baten agertu ziren honek intxorrak eta pentsagetun arrautzi izala, baina ez, horrelakoak ez diez arrautza, gero erakutziko zuet. Hau da, intxor bat, neguen ziren, erroizek, horren entzun duguz gainera, atzien, ekarri da bezenak eta eskutaleko moduen erabiltzeben, arrano arrantzalien abizie intxorrak eskutetako. Eta hor gelditzu diez, roiek eta landak, ez da behango, zerdanok dakizue, zer dan jaten da bena, bai landak eta bai roik. 10 arrainek. Euneko arraine. Eta hemen, ontsi dauena, eski ikusi barik erastune, eta, betxu, arrautzak ontsi ikusten direz, betxu, hone bai arrautzak, hone direz. Ontsi da bin, buelti emoten arrautzari, hobeto berotzeko. Ikusten dozu ez da? Ia zelan topetan da bezan galdetzen dozkue horrelako makila onak, betxu, hor arrautzak, makila hartien ez dauz, makila hartien barik dauz, algan hartien, bedarzikoen hartien, eta naz fijau, baina hau landa da, bai, hau emie da, landa, eta gorantza begire dau, oseak erroibe urrun ez da gongo. Ba, betxu, eitzen da bena da, paduran, a ber, altzeta bada, ostara be altzeda, bai, landa da betxu, erastun laranja ikusten jako, ikusten dozu ez da, hor, erdien, arrautzan hartien, 3 arrautza, oso arrautza politxek, fijeu zelan, hanka katzaparrape bai, eskuteta dekoz, gordeta dekoz, arrautzak esapurtzeko, eta hauxe da landa, arrano, arrantzale emie, arrautzak lekuen jartzen, ondo berotzeko. Seguramente oin, roi, ez da egongo oso urrun, baina egoal egongo da, edo arrainek arrapetan paduratik, gero ekarteko arrano politxoneri. Ze, landak normalien oin, beran biherra izeten da arrautzak berotu, roiena bebai ez, txandak eitzen da bez, arrak eta emiek txandak eitzen da bez, eta baina batez ber, roiek eitzen ditzu beste lamatzu, adibidez, abizie eraiki, eta abizie eraikitzeko zuek galdetzen dozu esan adarrak ekarri. Topatetxuz, adarrak padura guztitxik, hartzetxuz mokoagaz, edo hankiegaz, sarritzen, txikize bat egiz mokoagaz, eta ostantzien hankakaz bebai ikusi duguz, zelan ekarten da bezan, bueno, adar itzelak. Ba, klaro, batzuk oso luzia direz, eta batzuk jauzi itzen direz bebai, behitxu, hemen kaino bera moduko bat, ekarri deu, ona, behitxu ikusten duzu ez da, hauxe. Eta hau, etxake guztetan askorik uste dut, eta hortxe eskina batera bota dabe, baina ostantzien horrelako adarrak jartzen da bez lehenengo adar potoloak kanpoko partetik sendotzeko etzie, guke etziek eitzen dugu zen moduen, ladrilloakaz eta horregaz da, hormigoiegaz eta zementoagaz eta eitzen dugu moduen sendotzeko, baina gero, klaro, arrautzak horrelako leku baten apurtxuet, deseroso egongo ziren, ez da? Orduen, eitzen da bena da, erdialdien bestelako materizel batzuk ekarri, finauak, eta ekartzetxuz horrelako algak, urbiltzen bagara, zelako errellenoa edo zelako koltsoia eitzen da ben, danetarik ikusiko. Hone direz, paduran batuniko algak, zelan atontzen da ben, paduran topetako bedar finek. Danetarikoak. Fijeu, eta baitxe bai, luma txikizek idazten ari. Eta mentxe ikusten da, zelako egituridekon abizie. Abizie, bueno, urtero konpontzen dabe, eta aurton ja, bueno, definitibo, ze arrutzak eta errunda bezelez, ikusi dozu zelakoak, aurten atarren bidabe, abe suerti badau, eta eserretxakien pasetan, zenengo gunien atzobe susto itzela okien duen, da arainun bebai, irakotzeko zuet, baina ia, aurton atarraten badabe. Eta galdetzen dozkue bebai, ia zelan eitzen daren abizie horrelako palo baten. Betxo, hau paloa, irakotzeko zuet azpiazpitxik, hau paloa joan ginen oindala urte pilo bat padurara, eta horrek telefonoko poste bat lortu gendun,
eta sartu genuen sendo lurrien metro bat baino gehiago, jarritza guzen bai horrelako tensore batzuk ez apurtzeko, eta puntan, lehenengo eta behin jarritzagun plataforma bat, burdinezkoa, hemen ez da ikusten noi, bueno, zatitxu bat bai ikusten da, behitxu, hemen berri da batzuk eta, behitxu. Hemen ikusten da, parrilla bat burdinezkoa, sokakaz lotute, eta ganien jarritzago esan 3-4 adar. Eureri gustatzen jaki esan adarrak. Lehenengotan gu jarritzagun horrelako egitura bat, artifiziala da, baina gero, roi, bueltan etorzanien, guztiakon abizie, denen gurtien, eta zizan bera abizieri ondinok adar gehiago eta adar gehiago ekarten. Eta abizie gero eta alto baitzen, behitxu, guk ipini genduen oso baju, baina gero urtetik urtera, roi azizan abizie atontzen. Eta abizie beteten. Eta gero, klaro, aurton, bete dabe, baina ja horrelako koltsoi gozo bategaz, arrautzak ipintzeko, eta hurrengo urtien, etorten badiz barriro be, jarraitzuko da beteten, behitxu zelako abizia katxarroa. Honena da, hau abizi dauela koloketa, paduran erdi zen. Behitxu, ingo egu, bueltatxu bet, zuek ikusteko nun dauen, Hau da artia, kanale partien, eta, hau da, kamari dauen postia. Behitxu, hortxe, erdi zen ikusten dana. Hemen, hanbekoko landak, hanbekoko padurak, hemen osamiz, gomarrean goizen, eta kanaleko terrenoetara goatz. Hortik erditxik, pasetan da, errepidie laideko ondartzarat doana. Eta hemen ikustezue, hor ja, kanalen hasten gara sartzen, eta fondoan, zelan ez, hor azken-azkenian, hor egongo da kanale, eta azken-azkenian, Urdaibaiko itxasadarran irteera. Laide, bueno, hau kanalapeko ondartza, edo solabe ondartza, eta hemen mundeka ikusten diez hortxe fondoan, Hori da, zuek eitzeko idea bat, nun dauen abizie. Gero hortxe, ja, Sukarrieta, San Antonioko ondartza, Urkitxe, Aspe, hemen Aspeko auzoa, Busturi, gero San Bartolome auzoa, hemen San Bartolome auzoa, hemen ezagutzen duzuen beste leku politxuet, Urdaibaikoa, hortxe erdi zen ekoetxea Urdaibai ikusten dana, hemen, Madaizia Torretxie, hor begonda zauzie, eta gero ja, behitxu, buelta guztizie emoteko, hor, San Bartolome, San Cristobaleko auzoa bebai, behitxu, eta gero, hainbeste gauza ikusi lehiz, behitxu, bueno, gero joango gara horra. Lehenengo, emango dugu buelti jakitzeko nun gauzen. Muruetara pasetan gara, eta hemen Muruetako untziolak. Hemen itxasontzizik eitzen da bez, gero, atateko. Eta baina esan bitzutena da, Marie behien dauela. Hau, Marie goran, dana urez beteta goteta. Hortxe ikusten duzue, Muruetako lurretan, eta Muruetako beste leku zoragarri bet, espozu ezagutzen, joan emisari ikusten. Muruetako tellerize. Hemen lehen antxine, eitxe ziren tellak eta ladrilloek, baserrizek eitzeko, eta etziek eitzeko, eta danetarikoak eitzeko. Bai. Galdetzen duzku ebe bai, ia zenba denpora biher daben arranoak etorteko Afrikatik. Normalien, tita baten oso azkarra eitzen da. 9 egunetan badakigu joan eitzen bizela. Eta 9 egun tardada bez, gudak egun batzu, baina nik uste gitxitxo hobe bai. Baina etorri bueltan, askozbe harina guzti dugu. Batzutan ipintzen direz, gure dabe abizi eitzeko leku politzen hartzie eta guztetan jakin leku hartzie, eta orduen, arrapaladan etorten direz, Afrikatik. Guriek normalien Senegal ingurutik. Eta gero behitxu, hemen ja Artiako lurrek. Hemen hanbekoko landak, isle, eta behitxu, urrun erakoan da, urretxindorrara ezin gara urbildu, baina musik eta honen atzi, behitxu, belatz, gorri bet, topadot, zeruen, egaz, geldi ikusi, Behitxu zelako suertia. Oso urrun dago, baina hor geldi, hau da, belatz gorri bet. Fernikalo erdez,
Betxu, zer da gauza ikusi lehiz izan kamara honetatik. Ez bakarrik arranoak, Gero, hurbiltzen gara, betxu zelako zumedeko da musikera hurbilduko gara. Honek musikeko lurrepe badire ez batzuk. Eta hemen Oiz, mendize, eta hemen San Cristobal, eta fijeu, zelako aixerrotak eta zelan ikusten dizen, Kamaratik bertatik. Pasada bat. Hortxe dauz. Ikusten duzu, Eta Oiz punti ere ikusiko dugu. Urdaibaiko mendirik altuena, 1026 metro. Hemen, punta-puntan. Antenaz josinikoa, jositxe dauen. Baina, behitxu ez, zelan ikusten den, hemendik Artiatik, Oizeko puntie. Eta ez Oize, amaitzeko, Anbotota dela ikusten direz, baina Urdaibaiko beste mendi importante bat, Soilube. Eta hemendik ikusiko zuez, behitxu, Soilubeko tontorra eta antenak. Ikusten duzu ez da? Hortxe da. Eta hori guazen urbiltzera, ze, klaro, hemen Paduran hainbeste gauza ikusten diez. Oin marea bajue dau, eta sarritzen honelako kanaltxuetan eta ibiltzen direz beste gazti batzu. Esango ginke gure arrano arrantzanien lagunek edo, lagunek edo bintzet, leku bardinen bizi dizena. Eta hemen arraintxuek eta egoten direz, eta txirlak eta jateko pilo bat egoten da hegaztizentzako. Baina arrano arrantzalientzako ez, arrano arrantzalientzako arraine, eta hori kanaletatik hartzen dabe. Urretu baitxe esan haber ikusten dugun, Roi joan da hortiz nonora. Ez du pentsaten gure paloen dauenik, ez, hemen beste palo badeko, posetako, baina hemen dau arrano arrantzali. Hoi momentuen, lehen ikusi dugun modure, landa. Baina zeu zer dabil goitxik, eta landa be nahiko nekatute dauze, nosi peinien hola siestatxu bete itxen deu. Behitxu, begiz arratzen deu, oso ondo ikusten da, eta gorantza begire dau, seinalie zeu zer dabilela. Galdetzen duzko zelan dakigun zenbat urte deko izan txorize, hori dakigu erastune jarritza guen. Eta erastune, behitxu, erakutziko zuet zelan, hasi izan gauza guztize. Eta erastune jarritxe guk badakigu noiz jaizo ziren, bertan jaizo ziren urtien jarritzago esan, txitak ziela, eta orduen badakigu Roik 8 urte deko zela, eta landak 3 urte. Engotxuz, ontxe, juni joan, eta Roik engotxuz 8. Hamendik itxire. Eta zelan hasi ginen hau guztize, eta behitxu, erakutziko zuet, holako presentazio txiki bet, sartuko naz presentazio, hortxe. Eta lehenagotaren esan bitzuet, Roi eta, landa ez, landa frantzizen jaizo zen, baina Roi jaizo zen leku honetan, Eskozian, Highlandsetan. Highlands da Eskoziako lur batzuk, eta holako pilu baten, hemen ikusten duzuen abizie, Roi jaizo zen lekuen. Hemen, arbola honetan, hemen txeskutxu ikusten danekuen, hortxe, abizan jaizozan Roi, beste anai batzukaz, edo nebarre batzukaz, neba arreba batzukaz, anai arreba batzukaz. Eta hortxe, joan ginen, eta gure lagun batzun bitxartez eta ekarri gendu zen txikitzek zirenien Urdaibai astera. Horretarako, abioi baten ekarri gendu zen Eskoziatik, eta ditxo, hemen ja, ailegazienien Hidroko, lehenko Aberdeeneko aeroportutik Eskozia, Londoneko Hidro aeroporture, han beste abioi bet hartun, eta segizen Barajasera, Madrilera, eta Madriletik ona furgonetan. Eta gero, neure kotxien, hemen ikusten duzuen moduen, berzenterretik, euren abizien ondoan egon zan kaiola batera. Eta hortxe ikusten duzuez, honetan, transportinetan, arranoak barruen. Bakotxien 3. Gero, klaro, gu korreri danari, gauza batzuk egin zago esan. Erastune jarri, neurtu, pixeu. Azken zinen, izena jarri eta horretarako, klaro, kontuz eukibide arrano arrantzaleak haze. Behitxu, pikuegaz ez da behitxen ezer, baina behitxu zelako erpiek dekezan, Orduen, bildu eitzen gendu zen, pixetako orduen,
erastune jartzeko orduen, apunte pilo bat hartzen gendu zen, pixu eta dana, kaputxa bat jartzen jaken gu ez ikusteko eta lasai jau egoteko, eta hemen, atzabar bitxartien ikusten da erastun hori bet. Eta zelako erpie, konekaz eskue horatzen botzue, pentseu. Eta hemen gero ja gu kontroletan. Kontroletan ze paseta zan, ze eurek kaizola baten barruen sartzen gendu zen, etxo hone dire roien lagunek. Gaztetxo ez zirenean, kaizola horretan, padurara begire, bakotxa beran erastunekin, hau pebi deitzen zan, gazteneraz pedos, baina bueno, pebi, eta erastunek metalekoa, eta beste bat koloretakoa. Eta horri ikusten da, zelako erpiek dekezan, honegaz, arrainak arrapetako, pebi, peutza, eta pe bat. Hone ziren roien lagunek. Eta halako baten, heldu egitxe ziren, handitzen zirenean, etxen gendun esan, askatu, zabaldu lehioa, eta amentxe ikusten dozu ez, hirugarren arrantzela. Hemen dauena eskinan, hauxera roi, N3, txikitxo esanien, edo gaztetxo esanien, esango gu. Eta lanbia egun baten, behitxo, eta ganera bakotxa desberdine da, bakotxa karrupegi desberdine dekoz, eta jakinbide ikusten, behitxo, hau zan roi. Majoa. Hau zan beste bat, beste arpeikera bategaz, eta gero da beste bat, peutza. Hau zan, eukiban arpeigek, emote ban oso txarra, baina gero super majoa zan, Eta ja, holan, askatu, eta lehenengo egaldize eitzen hasten direz. Hemen roi, beran lehenengo egaldizen. Eta zelan dakigu roi dela? N3, erastun horize. Lehenengo egaldize eitzen, hemen barriro berroi, urbiluko gara, egaz. Ze ondo eitxe ban, lehenengotatik Afrika arte joateko, eta Afrikatik etorteko. Gaztetxo edizenien lumak zurizkek direz, eta esteko izen ikusirik. Begize, laranja kolorekoa, eta heldu edizenien, ja 2 urtegaz, begize hori jartzen diake. Eta hau da, roi, jaizo zaneko, historize. Oin, hemen ikusten dozuena zuzenien, landa. Roi, gero zuberti badeko guze, klaro. Guk ezin txago esan etorteko gu gure dugunien. Galditzazko ezu ebe bai, zelako abiaduran eitzen dabe egaz. Egin lehikez, abiadura oso adineen. Zue pentsa, ordu betien, egin lehikez, nik uste dut, batzutan eitzen dabez, 200 kilometro be bai, ize. Osa, que pentsa, usuekatara kontu, 1 kilometro orduko aldabe egin, normalen gitxitxua. Baina, pilo batera egin aldabe, pilo batera. Eta, normalien arranoetan eta harrapari gehienetan, emiek arrak baino handizagoa direz. Beraz, landa, roi baino handizagoa da. Eta koloriek ilunaua. Paparra, hemen ikusten duzuen hau paparra, landak deko oso ilune, marroie, ikusten duzu ez, zelako lumak deko zen landak, eta roi deko zurizkaua. Hemen landa. Bitxo, zelako eleganti edan, arrantzalie. Abizan, beran, arrautzak berotzen. Horrek arrautzak, bitxo, erakutzeko zuet hemen, horrek arrautzak euki bezan, lehenengo jarri ben, lehenengo arrautzie, apirilak, katxila, porra. Astuiat nos jarri daben, apirilak, 24 izen lehi. Bai, ez dakizun seguru, katxita porra begitxuen bikonek. Zelako lioa egin jazten, ze etor zanetik eta gero arrautzak nosi pini bezanetik, liatan hau. Baina, jarri bezan arrautzak, oin dala, nik esango neke apiriliak 31 edo. Ez, apiriliak 31 ez dau. Apiriliak 26 uste dut, bai, ontsi esan botzuet. Apiriliak 26 zen, a ber, uste dut, Gernikeko edo apirilak 19, 26. Ez, apirilak 26 uste dut lehenengo arrautzie, astelen bat izan, eta 30 bigarren arrautza bat. Eta hurrengoa, maiatzak 3. Beraz, horrek arrautza jarri da bezenetik, pentseu berotu egin bidazela, eta berotzen abez egazti batzuk
hegazti bakotxak diferente. Olioak adibidez, arrautzak berotu eta txitak atateko, 21 egun biherrizeten dabe. Antzarrak eta paitxek eta 28 egun. Roik eta landak, bieko dabez, 25, 28 egun, horretatik, arrautzatatik, txitak urtetzeko. Orduen, azten bagara kontuek eitzen, maietzan hasikeran hasi ziren berotzen arrautzak, beraz nik uste dut, ekainen lehenengo bigarren hastian, jaizjoko dizela txitak. Hori dana ondo badoie, arazo pilo bat egoten direz, batez be, guk edo gizakizek sortzen da bezan eragozpena gaitxik eta molestizek gaitxik. Ikusi, lehenengo arrautza bizek zelako hasien, abentxe, ikusten dozu ez, landan azpizen, errun behazen arrautza bi. Gane grazioso edase, arrautza oso politxe direz. Zurizek eta gorrizek, ez da genik atletikekoak dizen, baina hortxe, politxek benetan, arrautza. Eta hau, arrautza bi auki bazenien, baina hirugarrena betorri zan, maiatzak 3. Eta hirugarrena, lehenagotan, marroizki hau azan, hemen eskinan ikusten dena, baina gero koloria hartzen joan da, eta ja, hori gorrizkia da. Eta hemen ikusten da, zelan zaintzen da bezan landak, atzaparrak, beranak, eskuteta, gordeta, ez apurtzeko arrutzak eta mokoagaz suabe, beran gorputzen azpizen sartzen ikusten da hemen. Beitxu, gero, beste gauzat erakutzeko atzuetela. Ze, klaro, esan dugu, eragozpenak eta gauzak pasaldizela, eta, klaro, batzutan, pasatzen direz, erakutzeko atzueto, entxe, prepara ingot, baina, adibidez, atzotarainun, eukidoguz, itzeleko honek zelan da turrumoie eta turrumoiek dauzenien eta egualdiz eta asko kanbizaten bada eta euri kontuek eta azten badire batzutan sufrido itxen dabe. Eurek eta arrautzak, orduen, beti ezin jogo esan ziur txitaka jaizoko dizela, baina betxu, hau da, lehenko egunien egon ziren kamaratik atara gendu zen, oinestuek, Beitxu, hemen, kamaratik atarata eta hor laiderantzaz zelan oinestu batek dramba emon ban, etorri zan, itzelesko trumona dien, baina ez hori bakarri. Atzo bertan, pasezan gauza bat, baina galerna bat sartu zan. Galerna bat justo ordu bat akin genuen, zuek eskolan egongo zinen ondinok edo bazkaltzeko, edo ja bazkaldute, eta halako baten egon zan aixialdak eta itzela, eta ontsa ikusten dugu zamen lasai abizian. Erakutzeko zuet zer zan atzo pasezana, ze graba egin gendun, ze, esaten gendun, honek gauzak ikusin bidirez. Eta batez be, graba gendun ikusteko zelan laguntzen dizen alkarreri roi eta landa. Ze horrelako zeo zer pasaten danien, alkar lagundu eitzen direz. Gupe baien biko benke beure hartien horrelakoa, baina behitxu, erakutzeko zuet bideo bat atzokoa, momentutxu baten, zelako galerni esartu zen, eta zelan eurizen eta aixien kontra, aixe bortitzen kontra, 1 kilometro abiadurako aixien kontra, bat eitzen daben, roik eta landak eta elkarreri eskubet, edo ego bat botatetzen, edo hanka bat. Eta hor txekoziko zuen txe, hemen, bideo honetan, atzo pasanikoa. Hor da, behitxu. Lehenengotan, hasi zan hori, ordu batak inguruen, aixie, lehenengotan suabe, baina gero eta fuerte atxoa, entzun eitzen da ganera, mikorratetik, eta ikusten da hor roi dauela, roi abizan dau eta landa dau paloan, da gero ezin dugu aguante hueiz jau, aixiegaz, eta erabakitzen dugu, abizien mobidu eitzen da pilo bat, eta erabakitzen dugu aldaben moduen abizan gelditzie, landak eta roiren ondora joaten da laguntzera, aixien kontra, ze abiziebe apurtzen hasten jakie. Aixiek paloak botatetziez ganera, eta adarrak eta mogitzetziez, ezin jabe egon ganien aixiegaz, eta gero eta aixie fuertiagoa, eurize fuertiagoa, entzuten da, betxu, izeize, eurepe bota itxetxu zabizatik, baina alkarreri hor tapetan, betxu, hasiko nire zoin, adarrak eta bai moritzen jakez, terrible. Gero eta txarra, ikusiko zuen. Hortxe ikusten direz,
frente itxe horreri eixieri, ixe bota daun landa abizatik aixie, lekutxu bete itxetzu horroi, tapetako arrautzak eta arrautzak babesteko, eta bizen elkar ondoan babesten dabez arrautzak, eta ganera jauzteriak esan, makilak eta paloak entzen dabez. Deitxu, hor dauz. Eixieri, galernieri frente itxen, eta momentu oso latzak ez, horrelako momentuetan, igual abizie bota lehi, edo kalte ingeike, behitxu, makilak eta ganetik pasaten jakiez, aixeraz, hau dana, atzo gertatu zana, roi eta landagaz. Hortxe ikusten duzue. Eta gero, laguntzen, hasten direz, makilak bakoitzak beran lekuen jartzen, bai. Behitxu, batak, klaro, arrautzan ganera jauzi diz makila, eta gero, elkarreri lagunduen bidare, eta batak pasetatzo bestieri, makili pintxeko beran lekuen. Bai, oso latzai, izen zan atzokoa, Batzutan horrelako trumonaretan eta galernetan, abiziak zapustu egin gehikez. Zapustu egin gehikez total, Tortxe, elkarreri laguntzen, abizi barriro eraikitzen, makili batak bestieri pasetatzo, bestieri laguntzen zo, hortxe, elkarlanien landa tarroi, euren abizie eta euren arrautzak babesten. Hori da, atzo, amentxe, gertatu zara, galerniek jobanien. 10 minutuko modulareneko gauzia izan zen, baina oso gogorra. Ikusi duzue, Pentsa, atzoko danbarra da guztiz eta gaurko lasaitxasune, dauen lasaitxasune, pasada bat. Apidilaren, zelako lioa dekoten, apidilaren 19 zen isetzan lehenengo arrautzie. Bai, bigarrena 22 eta 3. Eta 3. 26. Egize, bai. Galdetzen dozku ebe bai, urretxindorretik, ia zenbat urte bizi dizen normalien arrantzalie. Eta bizibidez, zer esplaiak epazetan, 40 urtera arte bai bizian direz, urte pilo bat, baina beti arazo batzuk eta eukitzen dabez. Beraz, batzutan, nik ezagutu dut, tiroa gazila bena, ezagutu dut ez bebai behitxu erakutzeko tzuet, ze honek pena pilo bat emoskun, erakutziko tzuet. Hemen ikusten duzue horrelako dorre elektriko bat, eta asko etorten direz, gustatzen jakin leku altuetan jartzie, jarrizan bat hemen postien, hau postie oiz mendizen dau, eta jarrizan hor, eta olako baten ikutuban kablie eta plast. Eta errein zan, guztiz errezan. Eta hori ikusteko egize da, hemen ikusten duzue, arranoko itxedue, P3 izeneko arranoa, guztiz elektrokuteta, hile, eta, klaro, gu penaz, postien azpizen topagenduleko hile. Horre gauza, pasaitzen direz eta kontuten hartu dugu. Zarritzen, euren ordue baino lehen hau, hile aldizela arranoak. Bai, holan izeten da. Eta gero behitxu, beste gauzat erakutzeko tzuetena. Beste gauzat erakutziko tzuetena. Txaron, urbilduko nazona, norok kanbizia dozte jakamari erabiltzen, nonor? Roi topetan ibiliko da. Arrapaladan ibili da. Baina, gero hartuko dik mandoa barriro be. Eta erakutzeko tzuet be bai, batzutan, enbarazu esortzen jakiela, batez be, jenti urbiltzen da nien, botiekaz, eta kanoakaz, eta urbiltzen bagara abizara, ikeratu ditzen direz, eta arrautzak igual izten da bakarrik, eta hori be ez dugu gukure. Eta beste batzutan ikeratzen direz beste gauza batzukaz. Eta erakutziko tzuet, honetan egunetan, euren lagun batzuk, zelan pasaten izen dizan, abizen ondotik, baina horrez diez ikeratu hainbeste, behitxu, euren lagunek izen direz, kuadrilla bat, danak flipa ingo zuet, ze, hau, os ikusteko da, zelako kuadrillie, pasesan, lehen gogunien, arrantzalien, abizan ondotik, eta guk kamarigaz grabagin duen, hor doie, behitxu.
Basurdien famili bet, baina famili, multifamilize. Paduratik, hortxe, basurdie, kamarien ondotik, tranquil, bere kuna guztizekaz, bere txarritxo guztizekaz, betxu zelako politxe dizen, arraizadunen, gaztelera raion deitzetziaz. Raionez. Eta hortxe, zen badauzen, ez da beharretzi da hamar. Hortxe, famili osoa pasesan abizien ondotik, eta, eurek begitxo intzien, eta hasikeran, holako sustotxue hartu ben, baina, basurdiek ezin da behigo horra gora, eta horri biltzen direz, basatzan, karramarroak, txirlak, eta horrelako janarizek topetan, euren musturregaz, eta atzetik, familizek daroala. Honeko nino txikitxoa izan direz, da horrek ez nie baino ez da beraten ondino. Baina ikesten dabiz, euren gurasoak zelan jaten daben. Eta zer jaten daben, klaro. Hori, arañun ikusinikoa, baina ez pentseu bakarrik horrelakoa dauzenik, egoten direz bebai, beste batzuk, erakutziko zuet, beste bat, euren sarritzen pasetan da ganera, topetan badot, segundo bat, sarritzen pasaten da ganera euren albotik, eta da, ontsi erakutziko dudan, bideo honetan agertzen dan beste lagune, betxu. Azerize be, ibiltzen da hor paduratik, betxu, honek kamariek emoten dago ez bakarrik arranoak ikusteko, hain beste gauza ikusteko. Eta azerize ibiltzen da bakixuzetan, abize azpitzik ibiltzen da, sarritzen, eta horra bizan, sarritzen janarize jaten da bizenien arraine, baina beteta dauzenin, igual bustan zatitxu bet, edo okela zatitxu bet jausten da, abizeatik bera, eta hortxe, nun etorten dan azerize, superpolitxe ikusten duzu, nun etorten dan azerize, horrek ondarren bile, behitzu, zelako elegantie, paduratik bizidan, azeri elegantia, politxe. Aber, gelditzen dan eta ikustetzaguen, geldi, ontsi ikusiko, behitzu. Ez da elegantie, hau dau, abizien, azpizien. Topetan, eurek botaten da esan sobrak, edo soberakinek. Ikusi zue, zelako kuadrilie osotu lehizen, honekaz, eta zelako lagunek deko esan, lagunek, behintzet euren inguruen bizi dizenak honek arrantzariek. Gaur, landa ikusteko aukeri eukin jogu, baina, zuen jarraitzen bozue zuzenekoa ikusten, nozi penien roi etortzen da, eta txandi hartzetzo, bai? Eta, eta honekin, nik uste dut gaur gainera berandutxu hasi gara, eta zuepen beste zerein batzuk badeko zuez, nik egotena da, beste egun baterako, gelditxu algarabe bai, jarraitzeko batez be, txitak jaitxotzen dizenien, egin bidugu beste emanaldi bet, baina fijo. Eta, klaro, estotena gure da amaitzie, esan barik, badakizuela hori kantie dekogune, eta zuek egin nikoa aspaldi, amen, urretxe indorraken egon zan maixu bategaz, unai egiagaz, egin zenduen kanta bat, danak ez, nagusitxuenak egin zenduen, jasue txikizek izan zinenien, ez da hit, oin dara 6-8 urte egin bazan, igual roi jaixo esan bueltan edo, eta, animaten bazari, kantie ikesten, dakizuela kantie, eta eskertuko notzuen bebai, WhatsAppetik edo alba duzue, botaten badezta zuez, argazkitzu batzuk zelan hau emanalize ikusten zauziela. Oin bitxu, agertuko nazamen ni bebai, hemen eskinatxu baten, eta hori, badeko zuiz argazkize, kolan ikusten dana zelan arrano arrantzaliekaz ikesten zauzila, niretzako primeran, nipe bai erakusteko zelan nahitzen daben bier, Montorre eta Urretxindorra eskolako gaztiek. Konforme, nik honegaz eta kantie ipiniko tontxe momentu bet, topetan bot, zamentxe dekot, eta tiki, amen dau, uste dot, aumentekot, eta nik neuk, gero arte esan gotzuet. Bakizuen unauen, urrun eskara bizi, eta enbidoguz irtera batzuk eta txuloak, ametik eta kurso amaierara. Konforme,
nik landa gaziztetzuet eta bakizue, zuen nahi dozuenien sartu alzariela, bai zuen etzietati, bai eskolan, zeo nahi dozuen moduen, sartun alzariela zuzenekoan ikusteko roi eta landan nondi norakoak, eta ze landoien inkubazio aldi hau. Gero txita jaizoten dizenien, bueno, ez dakit txiko baskue, baina jai itzela enbikogu. Konforme? Venga, mozu handi badan hori, kantia gaziztetzuet, kantetako, venga, ordoa!